Ei, marido mindi, aurten, hirietan, txoriak entzuten dira? Bai, nago ez dugunez basurde bat ikusiko, miarritzeko ondartza handiak. Uste duzu? Aurten dena gerta daiteke. Baina lasai aukak. Aurten ere, ikatza egiten ibili gira. Ari gira, zakoetan sartzen. Eta, karriketan ibiltzeko, pixkatzaile izango da. Baina lasai, eskola edo ikastola batzuetan pasatuko gira, edo zuen etxean, egin berri gaurian. Eta zuen mezua ez baduzu oino egorriak, erranen dautzuet nola egin. Adibidez, mendi bat begiratu, eta zuen mezua oiukatzen alduzue. Bestena, eskola eta ikastoletan, egizu esaski eder bat. Itzak marrazkiak bete, eta nik, haste burutan bilduko ditut. Etxetan ere, nahi baduzue berdin. Prestatu zuen itzak, ategi belean ezari, eta denak bilduko ditut ere. Eta goberri gaunean, argia biztua bada, erraigu, hortik pasatu da izan. Eta, utzitzazue arlo sorta bat eta gasna puska bat indarrak harditzan. Beraz, laister arte! Adio!